gure eskulana untzi bat egitea izango da material birziklatuarekin. Behar duguna, galtzerdia, arroza edo dilistak, garbantzuak, eta haria eta lazito bat, bai? Animo! Zuen aldeak mugitu egiten dira? Badakit, ni badaukat ez mugitzeko irtenbide bat. Pelutxe bat egingo dugu, ateak ez mugitzeko. Eta mahai gainean daukazuen folioa leihoa zabaltzen dugunean egan egiten dute? Gure untziarekin dauden bezala geldituko dira. Leheneko galtzerdi zaharra zabalduko dugu eta arroza sartzen joango gara. Orain, gorputza ondo daukagunean eginda, lazito bat jarriko diot. Burua, gero, ikusten duzuenez, gorputza egina dago. Orain, ondo markatuta uzteko eta gero burua egiteko, lazito bat jarriko diot. Eta orain buruarekin jarraituko dut. Bigarren honetan, asko ikusten ez den hari bat jarriko dut. Eta azkeneko pausoa, aurpegitxoa margotzea izango litzateke. Bueno, hona hemen nire untzitsua. Nik untzia egin dut, baina seguro nago zuek zuen burutik 1000 forma eta 1000 gauza pasatu direla egin dezakezuena. Zugeak, katuak, hemen gelditzen naiz zuen bideoak ikusteko zain. Ea ze politak egiten dituzuen.